Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Josune Begoñi dugu gurekin platoan, argazkilaria eta poesia idazlea. Goazen ba, ea zer kontatzen digun bi arte hauei buruz eta nola uztartzen dituen. Bale, ba, ongi etorri Josune? Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi, pizkat urduri, baina ongi. Normala den moduan, guztiak gaude urduri lehenengo aldi batean. Bueno, ez dakit lehenengo aldiaren, telebistan... Bigarrena da, Saroa telebistan. Ez aurrekoan ere hemen egon nintzen, baina ez nago soituta telebistan egotera. Claro, igual beste aldean hobeto, ez? Bai. Bueno, zure liburuekin eta zure argazkiekin baita ere, bazara, bueno, idazlea eta argazkilaria, ez? Bai, biak. Eta horrela definitzen zara edo... Bai, esan nuke idazle eta argazkilari bezala batez ere, gero itzultzaile bezala lan egiten dut ere bai, baina artistikoki idazlea eta argazkilari bezala. Eta txiki-txikitatik izan zara horrela kuriosoa arte diziplina horietan edo... Bai, batez ere esango nuke idazketan, ez? Txiki-txikitatik amarekin ipuinak asmatzen dituen, idazten hasi aurretik ere, jolasten genuen beti bai, ipuina amaitzen ari zenean, beste korapilo bat gehitzen genion tramari eta horrela. Historia etzen inoiz amaitzen eta sartzen ginen hor bukle infinitu batean. Eta gero idazten hasi nintzenean, hasi nintzen ipuinekin, abestiak ere idazten dituen, asko gustatzen zituen kantatzea. Baina baita ere egin ditut eskulan asko ahizpa eta amarekin, margotze asko gustatzen zitzaidan, eta pixkat beranduago heldu zen ere bai argazkilaritza. Gurasoen kamerarekin argazkiak egiten dituen, eta ja 15 urtekin erosi nuen nire lehenengo kamera, reflex bat, eta literaturan pasa nintzen ipuinetatik poesiara batez ere. Beraz, familiatik ere badatorrez? Bai, familian ez dago artista idazle profesionalik, baina nire ama bai zen oso, eta da. Amari gustatzen zitzaion asko ipuinak idaztea, umentzako ipuinak, eta oso sortzailea da, bai. Eta nire ahizpak ere, orain ez dabil gauza artistikoak egiten, baina bai gustatzen zitzaion asko ere hor eskulanekin aritzea eta horako gauzak. Bai, azkena baita igual aurreko generazioak ez dute aukera izan arlo artistiko hori profesionalki garatzeko, batzutan gertatzen da, ez? Nik ikusi ditut jendea, izebak edo, Kriston margolari onak edo, baina ezin izan dute igual garatu, ez? Igual amaren kasua izan daiteke edo... Bai, izan daiteke, ez azkenean ez zeukaten hainbeste aukera, ez? Nik gogoratzen dut txikitan, ni apuntatzen nintzela estraskolar guztietara, gunero neukan zerbait, musika, antzerkia, gimnasia artistikoa, ez dakiz zer, eta ez zidan ematen denborarik nahi nuen guztia egiteko. Baina adibidez uste gure gurasoen garaian ez zegoela beste eskaintzarik, ez? Eta bai. Eta beraz, gero esan duzu, ez, ipuinetatik poesiera pasa zinela, eta 15 urtekin erosi zenuela kamera hori. Eta horri izan zen, nerabezaro horretan izan zen profesionalki honetaz lan egiteko, autua edo hartu zenuenean edo? Literaturarekin bai, argazkilaritzarekin beranduago hasi nintzen modu serioan. 15 urtekin bai erosi nuen lehenengo kamera, digitala, eta bai hasi nintzen hobi bezala argazkilaritza lantzen, baina ez nuen oso serio hartzen zen hobi bat. Literaturarekin bai, lehenengo lehiaketa irabazi nuen 16 urterekin, eta ordutik aurrera jarraitu nuen lehiaketekin, blog batean idazten nuen, beste idazle asko ezagutu nituen internet bidez, eta aldizkarietan argitaratzen hasi nintzen, eta pixka bat hola saretzen, ez? Hori 16 urterekin? Bai, 16, 17, bai, bloga irekin nuen 15 urterekin, orduan, bai, 16 urtetatik aurrera, bai, niretzat literatura bai zela, ez dakit, nik banekin idatzi nahi nuela,
eta horro nahi nuela, ez, literaturaren munduan nolabait. Baina argazkilaritza jarraitzen zuen izaten, joi bat bezala. 2016 urtera arte, 16-17, hor hasi nintzen argazkilaritza analogikoa lantzen, orain dela gehien lantzen dudana. Eta ordutik gainera izan zen pixka bat pentsatu gabe, ni hasi nintzen nire argazkiak Instagramera igotzen. Eta Instagram eta horrelakoekin baita. Bai, ni argazkilaritza batez ere, eta literaturan ere bai, asko mugitu izan naiz. Sare sozialetan eta hori eta aldizkari virtualetan zure lana publikatzen eta hori eta 17 urterekin idatzi zidaten lomografia aldizkaritik egiteko elkarrizketa bat eta hori izan zen plan, ostras, argazkilari bezala elkarrizketatu beharra dute. Gero proposatu zidaten erakusketa bat egitea Gernikako Astran eta hortik aurrera joan nintzen erakusketa gehiago egiten, elkarrizketak eta lana modu asko serioago batean egiten, ez, orduan. Beraz, igual, etorri zitzaizun zuri, ez, zuk bai literaturarekin bai egin zenula postu, ez, zu? Baina igual argazkilaritzaren kontua bai etorri zitzaizun, ez? Bai, egia da izan zela garai bat, non gehiago lantzen duen argazkilaritza eta momentu horretan, 2016 mailan ez nengoen oso ongi psikologikoki eta nabaitzen nuen literaturak ez zidala barruan nuena kanporatzeko edo esateko aukerarik ematen, ez? Hizkuntzarekin ezin nuen bizi nuena adirazi. Eta orduan bai jo nuen asko argazkilaritzara, joaten nintzen bidaian edo basora, mendira eta bai jarri nintzen serioago lan egiten proposamenak edo horretik, ez? Serioago ez dakit, baina argazki gehiago egiten nituen. Orduan ustut izan zirela pixkat bi gauzak, bai. Eta interesgarria esan duzuna, ez? Literaturak behar hori ez zuela kubritzen edo, ez? Horretarako erabiltzen duzu zure artea? Bai, momentu horretan adibidez argazkilaritza izan zen hizkuntzaren mugei ihes egiteko errekurtso baten modukoa, ez? Baina ez zen nire burua ulertzeko edo arazoak kanporatzeko, baizik eta pixkat horietatik aldentzeko, ez? Ihesbide baten moduan. Baina literaturarekin uste dut gehiago gertatzen zaidala, ez? Asko erabiltzen dudala barnera begiratzeko eta nire burua hobeto ulertzeko, bai. Eta blog horretan, hasi zinen blog horretan, zertaz idazten zenuen edo? Batez ere poemak igotzen dituen, bai. Poemak lerrotan idatzitakoak, baina baita ere prosan, eta bai, uste dut zidela dena poemak. Eta hori izan zen momentu bat, non oso modan jarri zen Blogspoten kontu bat egitea, eta hor elkartu ginen, ez dakit gaur egun, hori gaztelaniazko literaturaren munduan, euskarazko literatura uste dut ez dela eman blogaren boom hori, ez? Edo igual ez dela interneten hain presente egon gaztelaniaz bezala. Baina hor bai hasi nintzen, erlazio izaten, gaur egun ezagunak diren idazle batez ere poeta espainolekin, eta hola joan zen bai. Eta gero, betidanik idatzi izan duzu euskaraz eta gazteleraz edo noizbait zuk konpromezu hori hartu zenuen euskararekiko euskaraz ere idatziko dut edo? Pixka bat biak, ze txikitan bietan idazten nuen nik esango nuke gehiago gaztelaniaz, baina klaserako bialtzen ziguten ipuinak edo idazlanak egitea, orduan ohitutan nengoen euskaraz ere idaztera, baina gero niretzat batez ere gaztelaniaz idazten nuen. Eta gaztaroan hori gehiago areagotu zen. Geroz eta gehiago jotzen nuen gaztelaniera, zenik irakurtzen nuen gehiena gaztelaniaz zen, gaztelaniazko literatura zen. Baina izan nuen DBH-ko 3. mailan, uste dut izan zela, izan genuen ikasgai bat, deitzen zela testuetan sakontzen, eta nire irakaslea zen Ekaitz Goikoetxea, orain bertsolaria eta idazlea ere badela, igual norbaitek ezagutuko du, ez dakit, baina ezaguna da. Eta, berak lehenengo egunetik ikusi zuen, ez dakit, potentziala nuela edo zerbait, nik orduan ez nuen uste, egia esan, baina asko lagundu zidan idazketarekin, eta nik beti esaten dut beragatik idazten dudala euskara, ze bestela nila joaten ari nintzen gaztelaniaren bidetik, bai. Eta hori ikasgai horretan euskaraz idazten hasi nintzen, berak proposatu zidan lehenengo poema hori bidaltzea lehiaketa batera, eta lehenengo saria irabazi nuen, eta ordutik aurrera planteatu nuen, ostras, igual euskaraz idazten jarraitu behar dut.
Eta gero, 2011an irabazi nuen Urruzuno literatur lehiaketa, eta saria zen, 20 irabazle zeuden, denak gazteak, DBH eta batxillergokoak, eta ni orduan nengoen batxillergoko 2. mailan, eta saria zen bidaia bat egitea, irabazle guztiek, eta joan ginen Frantziako Bretaniara. Hala, Orduan, superpolita, bai. Eta gainera, hori izan zela, kanpaldi bat bezala, baina literatura izan da gai bezala, ez? Eta hor egon ginen pertsona asko idazten jarraitzen dugu, eta orain asko ezagunak dira, eta hortik ere sare bat sortu genuen, ez? Gero afariak egiten genituen, literatura buruz hitz egiten genuen, gero egin genituen baita, ez dakite, jardunaldi poetiko literarioak, eta... Imaginatzen dut baita ere, ez dela ohikoa izango, ez? Zure interes bera zeukan jendea ezagutzea, ez? Eta horiek konpartitzea, orduan? Bizitza errealean ez. Uste dut nik neukala lagun bat pertsonan idazten zuena. Eta gero, Leire Alonso nirekin Urruzunara etorri zena, eta biok sari berdinak irabazi genituen 3-4 urtetan, eta horrek asko elkartu gintuen, baina bestela berazten di institutokoa, baina ez genuen erlaziorik elkarren artean, orduan bai oso polita izan zen, eta hori azkenean gustu berdinak izatea, eta... Eta konpartitze hori, ez? Elkar elikatzea baita ere, ez? Bai. Eta gero Leirek eta biok beti hitz egiten dugu, guk errezitaldiak egin ditugu elkarrekin, argitaletxean elkarrekin egon ginen, eta errezitaldi bat egin genuen elkarrekin bion artean poemak idazten, bi ahotsetan. Eta guk beti hitz egiten dugu, eta komentatzen dugu nola, beti pentsatzen den literatura bakarkako lana dela, ez? Eta idaztea dagoela bere gelan itxita bakarrik, inoren laguntze gabe idazten. Baina oso polita ere bai, beste pertsona batzuekin proiektuak amankomunean egitea, ez? Liburu kolektiboak edo bi ahotsetan idatzitako poemak edo errezitaldi kolektiboak ere bai, eta ez dakit uste dut olakoak beharrezkoak direla. Errezitalen kontuan, zuk dirozuna ez topiko hori, ez? Idazlea bere logelan hor itxita, baina nola da gero zure liburu bat hartu eta eszenatoki baten gainean konpartitzea? Nola da momentu hori? Superpolita, bai. Hasieran gaizki pasartzen nuen, niri jendearen aurrean hitz egiteak ematen dit, ez dakit. Lotxa asko, bai. Lotxa handia. Baina, gutxinaka azken urtetan nolako gauza asko egiten joan naiz, ez dakit elkarrizketak, errezitaldiak, liburu aurkezpenak eta gutxinaka, erosoago. Bai, askoz erosoago nago. Eta bai oso polita da errezitaldiena, eta gero gainera jendearen feedbacka jasotzea, ez? Eta beste kontu bat da. Nolako formatuetan egiten dituzuen normalean? Zure poemak irakurri eta jendeak hor bakarrik entzun? Edo badago hor konpartitze puntu bat momentuan? Edo gero badago kolokio moduko bat? Normalean izaten da guk irakurtzen dugu, ni orain nabil Leire Alonsorekin errezitaldi batzuk egiten nahasten dituztenak poesia eta zango biola, orduan musika eta poesia, eta egiten duguna da berak jotzen ditu pieza batzuk, gero nik irakurtzen dut, gero berak berriro jotzen du, baina normalean hor amaitzen da, eta gero publikoarekin gaude, baina ja ekitaldia amaitzen den. Baina, gero baita ere egiten dira errezitaldi kolektibo asko, eta egoten dira idazle batzuk aurretik finkatuta, baina gero askotan egiten da mikroirekia. Eta orduan publikotik jendea igotzen alda, haiek ere errezitatzera eta konpartitzera nahi dutena, idatzi duten edo zein gauza. Naiz eta idazle profesionalak ez izan, edo nahi duen guztiak parte ardezak, orduan hori igual bai dela dinamikoagoa, ez? Eta Iruñen badago horrelako grina, horrelakoak egiteko, badago mugimendua? Ez dakit, nik uste ez geroz eta errezitaldi gehiago egiten direla, bai. Adibidez, Leirek eta biok egin genuen azken errezitaldia, Nafarra Ateneoak antolatu zuen, eta ziklo baten barruan zegoen, eta egon ziren beste bi idazle eta musikari ere haien errezitaldiak egiten. Orain errepikatu behar dugu, ez da errezitaldi berdina izango, pixka eta aldatuko dugu, baina egin behar dugu beste bat poesiaren egunean martxoan, eta
Eta, Bartzelonik beste errezitaldi kolektiboa daukat, eta uste dut hor ere egongo direla gauza desente egiteko poesiaren inguruan. Eta Iruñan baita ere, asko egiten den zerbait, nik ez dut parte hartu, baina bai egon naiz publiko bezala da poesia slamak. Hori da baita ere, ez? Eta hori bai da dinamikoagoa, ez? Hor bai publikoak parte hartzen duela, ze nota jartzen diezu errezitatzen dutenei, eta lehiaketa baten modukoa da, bai. Osa, eta badago, slama Iruñan? Bai, Katakraken egiten duten izan behin, baina bai. Ni ezagutu izan dut, baina inoiz ez Iruñan, baina hor baita ere ez da behar duzu improvisatzeko baita ere teknika bat, hori da, ez da zu idatziketako zerbait konpartitzea, baizik eta hor? Normalean ikuste dut bai idazten dutela zerbait, baina memoriz ikasten dute eta gero eszenifikatzen dute. Eta ez da irakurtzea modu serioan, baizik eta keinuak gehiago erabiltzen dituzte, gehiago mugitzen dira, baina bai uste dut prestatuta eramaten dutela. Gero bigarren fasera pasatzen direnek askotan egiten dizkiete referentziak aurrekoei, orduan bai ez dakitatzen aldian edo prestatzen dutela egin behar dutena, eta bai uste dut improvisazio puntua dagoela hor, bai. Eta zu ez duzu hor zure burua ikusten momentuz? Ez. Ni serioagoa naiz. Edo ez dakit. Slametan, hasteko baita ere da poesia bat, ez dela nik idazten dudanaren modukoa, ez da metaforikoa edo poetikoa, eta askotan dago erlazionatu dago gai sozialekin, hizkuntza ere ez dakit zuzenagoa da, eta igual ez da oso nire estiloa, baina batez ere atzera botatzen dagoena da kriston hotza ematen didala. Eta niri errezitaldiak nire modura egiteak ez dit hainbesteko lotza ematen, baina bai hori mugitu behar zarela eta pixka bat aktorearen lan egin behar duzula, eta niri hori ez zait oso egin ematen. Eta antzerkia egin nuen unibertsitatean egon nintzenean, hori bai, baina kurtso batean bakarrik, eta institutoan beste kurtso bat, eta ez dakit, oraindik ez dakit ongi ematen zaidan. Bueno, behintzat, disfrutatzen baldin baduzu, baduzu zure arlo profesionala, gainontzekoa, bueno. Eta zer ikasi zen unibertsitatean, ze imaginatzen dut, zerbait poesiarekin edo lotuta, ez? Bai eta ez, lehenengo egin nuen filosofiako gradua. Eta goratzen dut institutuko irakaslek esaten zidatela, hori akats bat zela, nik filologia ikasi behar nuela. Akats bat zela? Baina filosofia egin nahi nuen. Halere, 3. mailan dengoenean hasi nintzen unedetik egiten filologia ingelesa, orduan bai sartu nintzen gehiago literaturan, eta gero egin nuen master bat, ongi esaten dudan izena luzea delako. Artea, literatura eta pentsamenduari buruzko ikasketa konparatuen masterra. Bale, hor bai uzartzen dituzula filosofia eta bai, hor gaineran hasten dituen denak, filosofia, literatura eta artea, niri gehien gustatzen zaizkian gauzak, orduan oso gustora ibili nintzen hor bai. Eta, gero doktoregoa hasi nuen, baina ez duen amaitu, eta, literatura ingelesean egin nahi nuen, bai. Eta ingelesez irakurtzea ere gustuko duzu? Bai, asko irakurtzen dut ingelesez. Hitz egitearena ez zait hain ongi ematen, ez dut asko praktikatzen, baina bai, irakurri eta idatzi asko egiten dut ingelesez, bai. Zein dira zure autore gustokoenak? Batez ere aipatuko dituzke bi, lehenengoa da H.D. edo Hilda Doolittle, nire tesia berari buruz zen, eta zen 20. mendeko idazle estatubatuarra. Eta justo nire azken poesia lana, Itzalakuraren azpian, egile berriendako lehiaketa irabazi berri duena, lan horrek berarekin jolas intertestual bat egiten du, ez? Bere aipu batzuk agertzen dira hortik nahazita, eta uste dut bere eragin handia dudala. Eta gero aipatuko nuke ere bai Alejandra Pizarnik. Uste dut bere poesia osora itzultzen naiz behin eta berriro, eta batzutan idazten ari naizenean, blokeatuta geratzen naizenean hartzen dut liburu hori, irakurtzen dut zerbait, eta orduan inspiratzen naiz eta berez irakurri egiten duzu blokeatuta zaudenean? Bai, niretzat inspirazio iturri nagusia da beste pertsona batzuen obrak irakurtzea, argazkilaritzan ikustea, ez? Ordu asko ematen ditut, hori, gustatzen zaizkian argazkilarien obrak ikusten, ideiak ateratzeko edo
ikusteko zer egin nahi duzun edo zer ez, eta bai, asko egiten dut hori, edo, bueno, pelikulekin ere inspiratzen zara, bideojokoekin, asko jolastu baita ere bideojokoetara, eta baude bideojoko batzuk superpoetikoak direnak. Wow, a ber, kontatu pixka bat horri buruz. Bai. Interesgarria dirudi, ez? Poesia, ez, orain baita ere dago, ez, ikuspuntu hori ez, bideojokoak direla, ez direla onuoragarriak, ez? Bai, eta guztiz faltsua. Bueno, a ber, depende. Bideojoko asko daude, eta segun nola jolasten duzun, zertara, baina azkenean ez dakit jolasak dira, eta puzzle asko dituzu, eta pentsarazio egiten izute, eta ez dakit nik uste alde hona dutela, eta azkenean baita ere dira. Izan duen lagun bat masterrean egin duzuela masterra mailako lana bideojokoei buruz como la obra de arte total. Ze ikasgai batean landu genuen kontzeptu hori, ez? La obra de arte total, non nahazten diren disiplinas berdinak. Eta bueno, nik orain arte ez dut esan, baina 2018an oso gaixori jarri nintzen. Eta egon nintzen pare bat urtez ohetik atera ezin ikasi, etxean itzita, itzialdian bezala, baina lehenago. Orain hobeto nago, baina oraindik ez dago guztiz ongi, eta garai horretan, adibidez, argazkilaritza alde batera utzi nuen, oso gutxi idazten nuen ere bai ez nintzerako deustarako indarrak, eta hasi nintzen bideojokoetara asko jolasten, eta niretzat, adibidez, mundu irekia duten bideojokoak, daukaztula kriston mundu handia zuk esploratzeko, eta batzuk dituzte paisaia batzuk, eta zeru batzuk, kriston kolore eta argiekin, aurora borealak bezala, eta ez dakit. Niretzat zen, nik momentu horretan egin ezin nuena egiteko aukera ematen zidan zerbait, ez? Bidaiatzeko bat, ez ere. Eta beste mundu batzuetara joatekoa. Eta gero bideojokoetan, fantasiazkoetan adibidez, magia eta mitologia asko dago, eta sorginkeriak eta holako gauzak iruditzen zaizkit, askotan oso poetikoak, ez dakit, jainkosak ateratzen dira, edo. Eta bai, hortik batzutan edaten dut ere bai idazterako momentuan. Interesgarri diozuna bai, baina baita ere artean batzutan, eta bueno, bideojokoak, esan duzu moduan, sartu daitezke ez, hori ihes egiteko ez, gure errealitatetik ihes egiteko aukera ematen digute ez? Bai. Eta interesgarria, aipatu duzuna. Bai. Ez nuen espero. Biak ez alde batetik ihes egiteko eta beste alde batetik ere laguntzen dizute zure errealitatea hobeto ulertzen, ez? Claro, bai. Ez dakit. Empatia ere lortzen, ez? Beste pertsona batzuekiko, edo... Bai, eta errealitate ezberdin batzuk ez dagutzen, bai, guztiz. Eta aipatu duzu baita ere sari hori irabazi zenuela, ez? Duela oso gutxi, ez? Bai, pasaren hilabetean ditu duten berria emateko. Eta nola jaso zenuen sari hori edo? Diote sentimentalki, ez? Emozionalki nola... Ez ere oso pozik geratu nintzen lehen saria irabazi nuelako. Ze nik Egile Berriendako lehiaketa beste 2 aldiz irabazi dut, baina irabazi dut 3. saria eta 2. Eta orduan aldi honetan irabazi dut lehenengoa. Zenuen hor? Bai. Pizkat, bai. Eta deitu zidatenean, ez dakit, egia zen igual espero nuen zerbait ateratzea, ez? Daude 3 sari gehi akzesita edo aipamena. Eta poesia euskaraz, Nafarroan, Egile Berrien artean igual ez da hainbeste jende aurkezten. Baina justu deitu zidaten esateko irabazten dela eta deitu nuen, baina ze sari da. Bigarrena eta esan zidaten lehenengoa eta ni. Bigarrena eta hirugarrena ez ditut nahi. Ez, bai, nahi ditut, baina lehenengoa baldin bada, joa. Claro, noski bai. Asko postu nintzen, bai, kriston ilusioa egin zidan, bai. Eta horrelako sariak ere ateak irekitzen dizkizu, diot profesionalki ez, batzutan zaila da ez, zu hor zaudele lan, baina batzutan igual... Ez dakit ze puntutara arte, adibidez, ni aurten 2 lehiaketa horietara, bueno, ez du aipatu ez, baina beste lehiaketa bat irabazi dute hilabete honetan, Pasaia Hiria Olerki lehiaketa. Eta aurten planteatu nuen horietara aurkeztea batez ere gaizki hau esatea, zerbait ere da errekonozimenduarengatik eta dena, baina hein handi batean diruarengatik. Ze ni gaixo kronikoa naizen ere, ezin dut lan askorik egin, tratamendu oso garestiak ordaindu behar ditut, eta orduan esan nuen, bueno, saiatuko naiz diru pixka bat ateratzen hemendik, eta ekonomikoki oso ongi daude, baina gero egia da
ez dakit, ez direla asko irakurtzen lan horiek, ez? Azkenean argitaratzen dira, beste adibidez, Egiberri-Endako lehiaketarekin egiten da liburuska bat, irabazi guztiekin, narratioan eta poesian, aurten garela 7 pertsona uste dut, bueno, 7 lan, Saio Alkaizak irabazi ditu bi. Bai. Baina hori, azkenean liburu horiek irakurtzen ditugu irabazleok eta gutxi gehiago, ez? Orduan, bueno, segun baude sariak gero liburua argitaratzen dizutena eta komunikabideetan igual asko agertzen direnak eta horrek bai zabaltzen dizkizu ateak, da pixka segun. Orduan, orain adibidez nire hurrengo helburua da ez dakit irabaztea edo argitaratzen batean argitaratzea, baina zerbait irakurriagoa izango dena, ez dakit gehiago zabalduko dena. Bai, bueno, baita ere esan duzu ez dakite ondo dagoen esatea, baina nik uste ere ez dagoela gaizki esatea, ez? Diruagatik batuten egin behar dugula lan, ez? Ze azkenean artea beti dago lotuta, hori maitasunagatik egiten duzun zerbaitetara eta horrela da, ez? Azkenean, baina baita ere badago beste arlo bat, azkenean gure gizartean bizi gara, ez? Eta zerbaitetaz maitasunaz ezin dugu alkilerra pagatu maitasunarekin, ez? Orduan, edo, bueno, zure kasuan, hori tratamenduak, edo, ez? Orduan, baita ere, nik uste puntu interesgarria dela zabaltzeko, ez? Eta horretaz ere, Bai, azkenean liburu bat argitaratzen baduzu, poesia liburu bat argitaratzen baduzu argitaletxe batekin, normalena da irabaztea saltzen dituzun liburuen 10%, azkenean da super gutxi. Super gutxi, bai. Eta hori, diruaren aldetik hobeto ateratzen zaizu irabaztea sari bat argitaratzea baina argitaratzen baduzu, segurenik irakurriko zaituzte gehiago. Hori da. Hor dago, bai. Eta, bueno, gero egia esan nik egiten dut lan pila bat, heltzen zaizkit proposamen pila bat, ez direnak remuneratuak, ez dizutenak dirurik ematen. Eta hori nik uste artearen munduan asko gertatzen dela, ez? Asko gertatzen zaigula, egiten didazu hau, baina emango dizut ikusgarritasuna. Claro, bai. Bueno, azkenean, ez, prozesu horretan gaude, baina, bueno, azkenean hemen ere jorratu izan dugu, ze azkenean arte eszenikoak zerbaitengatik da, ez? Bai egia da, COVID-aren kontu hori pasa dugula eta hori larritasuna igual goratu egin du, baina azkenean krisi konstante batean iaia gaude, ez? Eta bai, aipatu izan dugu askotan, ez dakit zuen kasuan, ez? Zenolako gauzak egin beharko lirateke edo lan duin horri pagatua egoteko eta, azkenean, ez dakit, zu ideiaren bat baldin badaukazu edo... Ez dakit, artearen munduan dabilen jende askok ere ez dauka dirurik, orduan, ezin diozu eskatu ordaintzea ezin badute, ez? Nik adibidez hori lan egiten dute argitaletxe txiki batean, eta ez dakigu azken liburuko itzultzailei ordaintzeko gai izango garen, azken uste dut baietz, baina beti gabiltza hor, nahi dugu azken liburuaren azala adibidez nik egin dut, ze beste bati ordaintzeko igual oso garestia da, eta ez dakit oso ulertzen dut ere bai hori gertatzen dela, eta azkenean ez dakit hoberen ordaintzen dizutenak direla ez dakit argitaletxe handiak edo adibidez errezitaldi bat egiten baduzu udaletxek eta hola asko hobeto ordaintzen dute, ez dakit, nabaritzen da bai. Eta zure azkeneko pieza hau, nola, zertaz dijoa edo ze gai erabili dituzu edo idazterakoan? Bai, azkena Egiberri-Endako lehiaketa bai. Itzalakuraren azpian deitzen da, eta iraila urrian egin genuen bidaia bati buruzkoa da, Greziara joan ginen, nire bikoteetani, eta orduan bidaiatik itzultzerakoan idaztitako eguneroko bat da, ez? Baitu. Baina bidaiaren egunerokoa da, baina gero idatzitakoa, orduan memoriarekin asko jolasten dut, eta errepikatzen du denbora guztian gogoratzen alduzu, iragana orain eta geroa hor nahasten dira, ez dakizu ongi non zauden, eta horrek ere sentsazio oniriko bat edo ematen dio lanari. Eta esan dudan bezala, HD edo Gilado Little
idazlearen aipuak daude hor txertatuta, berak Grezia eta mitologiari buruz pila bat idatzi zuen, eta bere poemak eraman genituen bidaiara. Orduan, egon ginen ez irakurtzenan, nahasi nituen aipu horiek lanarekin, eta hori. Interesgarria baita ere bidaiatzeko beste modu bat, ez azkenean, ez? Biak nahastuta edo igual aipamenen bat baldin badago lekua eta justo oso zaude, ez? Interesgarria. Eta argazkilaritza ere hor erabili zenuen? Grezian zeundela ez? Grezian nengoela, argazkiak egin dituen, eta gero argazki horiek Instagramera igo ditut, eta horiekin gauza batzuk egin ditut, baina modu berezian. Modu berezian, bai. Bai. Baina baduzu hor proiekturen bat biak uztartzeko edo? Bai. 2020 amaieran Trenza Roja fanzinea kaleratu genuen, Ines Martinez idazleak eta biok, bion artean idatzitako lan bat da, eta hor nahasten ditugu gure ahotsak eta baita ere argazkilaritza eta poesia. Orduan, poesia eta egunerokoak, prosan idatzitako gauzatxoak daude, da pixka da lan hibridoa bezala, ez? Orduan, gaixotasunari buruzko lan bat da, gaixotasunari buruz eta baita maitasunari buruz edo adiskidetasunari buruz eta alboan duzun pertsona horri buruz ulertzen zaitu dena nolabait. Eta hori, eta bertan argazkiak eta poemak agertzen dira, eta izan zen biak nahasi nituen lehenengo aldia, eta oso pozik geratu ginen egia esan, oso erantzun nahi izan zuen. Eta horrez gain, pasaren urtean, 2021ko maiatzean egon nintzen Zaragozan, errezitaldi bat egiten, eta etzen nire ideia izan, proposatu zidaten haiek, argazkilaria nintzen ez, ea zergatik ez genuen egiten errezitaldi bat nire irudiak atzean proiektatuz. Orduan, hori oso polita izan zen, ez? Nire argazkien artean bilatzea, ea zein doan ongi poema bakoitzarekin, eta poema bakoitzak zuen bere irudiatzean, ez dakit, esperientzia polita izan zen, eta publikoa oso pozik geratu zen, hor izanela oso feedback ona, eta nire gustora olako gehiago egin ditut. Beraz, Euskal Herritik kanpo ere aritu zara gauzatxoak egiten. Bai. Hori gainera gaztelaniaz ere idazten dudanez, Espainiako literatur munduan ere mugitzen naiz, Latinoamerikakoan ere pixka bat. Eta gero argazkilaritzarekin nik analogikoa eta oso esperimentala egiten dut. Orduan, hau Nafarroan adibidez, badut lagun argazkilari bat teknika horiek lantzen dituena, Maite Artajo, baina bestela oso gutxi ikusten den zerbait da. Orduan ni argazkilaritzaren munduan mugitu izan naiz beti nazioarteko mugimendu batean. Orain adibidez prestatzen nabil fanzine bat, nire argazkiekin aterako duela Estatu Batuetako argitaletxe batek. Eta hori batez ere Estatu Batuetako jendearekin eta Europako beste hiri batzutako jendearekin beti nabil harremanetan, sare sozialen bidez. Claro, sare sozialak ez, horrelako ateak irakitzen dizkizu. Bai. Eta nire, argazki gehienak argitaratu ditut kanpoko aldizkarietan. Hemengoetan oso gutxi, bai. Igual erabiltzen duzun estiloagatik edo, igualan... Izan daiteke, bai. Baina ustut, argazkilari bezala Instagram bat baduzu, laste-lasten zarela ingeles ez idazten, eta irekitzen zarela mundura, bai. Bueno, zure kasuan hori badaukazu ez, ingelesa maila ona, orduan. Behintzat hori ez, tik. Behintzat molatzen nahi. Oso ondo. Eta horrela begira baduzu hor proiekturen bat hor buruan edo... Bai, lehen aipatu dudana, martxoaren 21ean Leire Alonsok eta biok egingo dugu errezitaldi bat musika eta poesia nahasiz, Kondestable Jauregian, Iruñan. Orduan, hori irakurriko ditut azken bilanak, Pasaia hiria irabazi duena eta Egile Berriendako lehiaketakoa. Eta gero, apirilean, hau ere interdisciplinarra da, Gualden liburu dendan, Iruñan baita ere, egin behar dugu erakusketa bat, bi idazle eta bi ilustratzailek elkarrekin egindako lanak erakutsiz. Elkarrekin egindakoa, baitu? Bai, niri tokatu zait Cristina Jimenez ilustratzailearekin lan egitea, bera ere Iruñakoa da,
Eta bueno, momentuz nik poema bat idatzi dut, bera dabil ilustrazioa egiten, baina gero berak ere bidaliko dizkit ilustrazioak nik idazteko, eta gero enmarkatzen ditugu ilustrazio eta poema elkarrekin, eta hor egongo dira ikusgai, bai. Argazkira hitzarekin esan dudana ez, fanzine horrekin nabil, eta gero idazketan euskaraz poema liburu bat amaitzen nabil, eta gaztelaniaz beste batekin hastea gustatuko ditzaidake udan denbora badu zeren nago gora arte. Hori diot, ez? Atope zaude. Bai. Lan da, lan. Bai. Behar duzu edo, batzuta sentitzen duzu egin behar duzula edo... Ni bizti naiz superagobiatuta. Osea, zintzoa izan behar naiz, bai, beti esaten dut ikasi behar dudala ez esaten zen amaitzen dut beti 11.000 proiektutan sartuta eta gero ez daukat denborarik, gorputzak ere askotan ez dituzten, ez? Nik atseden asko egin behar ditut eta ez naiz heltzen. Eta hori gainera, hori itzultzaile bezala lan egiten nabil, baina baita ere nabil uneden bigarren karrera hori amaitzen. Osa, garraitzen duzu karreraekin uneden? Bai. Eta hori azkenean gauza pila bat dira. Beraz, ustut ikasi behar dudala gutxiago egiten, baina aldi berean ez dakit nik dena egiteko gogoak ditut. Claro, bueno, hori eta zaila da. Horeka mantentzea. Eta eskatuko dizut ez dakit, ausartuko zen edo nahiko duzun, baina ekarri duzu zure poema liburua, ez? Bai, ekarri dut bat. Irakurriko zenuke pasarteren bat? Bai. Horrela, ez? Estratoki intimo honetan. Bai, lehenengo kontatuko dizu ez buruz zen, liburua izten da gorputz baten aztarnak elurretan, eta dago argitaratuta Imanol Sorondoren Hiri arrotz bat lanarekin batera, bera izan zen Pasaia hiriko bigarren saria irabazi zuen. Orduan nire poemak Jacqueline Winter Thomas idazleari zuzenduta daude, dela nire belaunaldiko idazle bat, Estatu Batuetakoa, 2019an hil zen. Eta nik saretatik jarraitzen duen, berataz super maite mindutan nengoen, bera ere zegoelako filosofia eta poesiaren artean, nire antzeko gustuekin, eta asko gustatzen zitzaidan nola idazten zuen. Eta hori eta bera hil ondoren, nahiko gaizki geratu nintzen eta geratu nintzen pentsatzen berari buruz zerbait egin nahi nuela, orain egia esan bere lanak itzultzea gustatuko litzaidake, ekartzeko. Eta, lan hau jaio zen, hortik egon nintzen hilabete bat bere lanak ikertzen, bere poemak ez bat mila eskaritan bilatzen, eta, gero imprimatu dituen, oharrez bete dituen, eta gero atera zena bere idatziekin elkarrizketa baten modukoa da, ez? Edo erantzun bat bezala. Omenaldi moduko bat imaginatzen baita, ez? Bai, bere memorian idatzitakoa. Orduan, hemendik poematxo bat irakurriko dizuet. Primera. A ber. Sari banaketan irakurri nuen berdina. Horrela, ez dut pentsatu behar. Behin ahotsa gorputzari ihes egiten dion argia dela idatzi zenuen. Negu luze honen aurretik beste zerbait izan ginela, zeinuak, arrakalak, bere burua irensten duen suge bat. Noizbait norbaitek zure hitzen oihartzuna den poema luze honekin amets egingo duela. Eta nik hotzikara hitza idatzi nuen zure esaldiaren alboan, Jacqueline, eta hizkuntzaren ibaiaren beste aldean bilatu zintudan, dei egin nizun, idazten hasi nintzen. Ze polita. Poesia baita ere bada askotan irakurtzeko zerbait, ez? Azkenean, lehenengo aldi batean ez da novela baten modukoa, ez? Azkenean, poesia batutan joaten zara poema berdinera eta aurkitzen dituzu gauza berriak, ez? Imaginatzen dut. Bai, nire gertatzen zait, lehen aipatu dut, askotan idaztean jotzen dudala Alejandra Pizarniken poemetara, ez? Eta liburu hori, poesia osoarena, erosi nuen supergazte, ez dakit, 18 urterekin horrelako zerbait, eta orduan azpimarratu nituen, gustatzen zitzaizkian esaldiak, baina eski gaur egun irakurtzen dudanean, azpimarratuko nuke beste gauza bat, edo batzutan pentsatzen dut, eta hau zergatik azpimarratu nuen, ez? Eta bai, beste modu batean ikusten duzuaz, bai, beti dago zerbait berria poema batean. Eta zer da gehien gustatzen zaitzuna, ez? Argazkilaritza eta poesiari buruz, zein da hor
Bale, a ber. Hau da pixka zaila. Seguro, eske gauza bakar bat, ez? Bietan asko lantzen dudan zerbait da hizkuntzaren mugetatik haratago joatea eta gauzen mugetatik haratago joatea. Orduan, ez dakit nola esan, adibidez argazkilaritzan esposizio bikoitza asko erabiltzen du, dela argazki bat beste baten gaina ateratzea eta biak nahasten dira, ez? Orduan, nolabait gorputzen arteko muga horiek apurtzen dira bata bestearekin nahasten delako. Eta gauza bera egiten dute asko poesian gauza bati buruz beste baten bidez hitz egiten duzu, ez? Metafora azkenean hori da. Eta antzekoa dela uste dut ez dakit gauzak nahasteko modu hori, eta uste dut bietan nire bi arloietan, edo nire lanean behintzat ikusten dela nola saiatzen naiz beti erakusten gauzak euren artean konektatuta daudela, ez? Ez daudela bereizita, baizik eta denok garela zerbaiten parte edo ez garela entitate individualak nolabait. Orduan, uste dut hori dela bietan bilatzen dudan zerbait. Beraz, filosofiaren kontua ezen akatsa izan, Bai. ez? Oso dututa dago baita ere zure sortzeko moduarekin, ez? Egia esaten badizu, ni filosofian sartu nintzenean, pentsatu nuen filosofiara sartu nintzera, bigarren batxilergoan maite egin nintzen filosofiarekin guztiz. Hori argi daukat, baina baita ere nik argi neukan idazlea izan nahi nuela, eta pentsatzen nuen, eske nik idazten badakit, hori oso prepotentea izan zen. Ze orain irakurtzen ditut garai horretako testuak eta daude super rekargatu eta super arraroekin. Segurtasun hori garrantzitsua. Bai, gero galdu nuen. Ez, baina momentu horretan pentsatu nuen, nik behar dut gai bat, edo behar dut jakin zeri buruz hitz egin, edo. Eta orduan iruditzen zitzaidan filosofiak hori eman behar zidala, ez? Mundua hobeto ulertzeko aukera. Gero idazterako orduan izateko oinarri hori nolabait. Gero ez dakit hori eman zidan edo ez, baina gogoratzen dut hori buruan izan nuela. Seguro baietz. Gainera ikasten jarraitu duzu, ez? Eta seguro eman dizula. Bai. Eta baita ere badakit daukazula beste gauzatxoren bat, ez? Ekarri diguzula ikusteko. Atereko duzu? Bai. Ekarri ditut beste bi gauzatxo. Orduan, hau da, Trenza Roja fanzinea. Berez direla bi liburutxo, ari batekin josita. Eta, kontatu dizu lehen bi ahotsetan idatzitako lan bat dela, eta argazkiak ere editora barruan. Eta hau da nire argazkietako bat. Justo gainera hau dela esposizio bikoitz bat, lehen esan dudana. Bai. Hori egiten duzu argazki bat eta karretea aurrera pasa baino lehenago egiten duzu beste bat gainean. Eta inoiz ez dakizu nola aterako den karretea delako eta ezin duzulako momentuan ikusi. Aipatu duzu esperimentaltasun hori, ez? Badu magia puntu bat. Gero askotan karretea asko oso gaizki ateratzen dira. Bai? Hau horrela. Hori dauka, ez? Hori da. Bai. Primera. Nahi baduzu hemen platoan utzi dezakezu, gure platoa hemen hornitzeko, ez? Bai. Zure presentzia hemen izateko. Bai, jarriko ditut. Bai, noski bai. Primera. Gainera, koloren jolasa baita ere hori nola egiten duzu edo? Bai. Nik normalean ez ditut kolore normalak erabiltzen. A ber. Orduan, asko erabiltzen dudan teknika bat da film soapa, dela karreteak hartu eta kimikoki eragin bat izan behar duen likido batean sartzen duzu. Adibidez, asko erabiltzen ditut teak, alkohola, garbitketa produktuekin ez dut asmatzen, beti suntzitzen dut karretea, baina baita ere probatu dut, ez dakit, odolarekin eta holako gauzekin, eta ez dakit zergatik beti ateratzen zaizkit tonalitate moreak. Hau arrosagoa da, baina nik beti morera jotzen dut. Ez dakit ez zait gustatzen mundua den bezalakoa errepresentatzea, ez horretarako badugu mugikorra. Hori da nire sentsazioa. Gero argazkilaritza realista asko gustatzen zait ere bai, baina nik bilatzen dut beste zerbait hori errealitate magiko edo onirikoetara jotzea.
Eta gero baita ere saltzen dituzte karrete batzuk eraldatzen dituztenak laborategian, eta igual direla arrosak, berdeak, moreak, edo dituztela argi arraroak, edo horako hauek asko erabiltzen ditut ere bai. Interesgarria, bai. Bueno, baita ere diozuna ez, hori errealitatearen mugetatik atere, joatearena ere hor, baita ere dago ez, koloren jolas horrekin ez. Bai. Gainera, lehen esan dut nik asko begiratzen dela barrura artearekin, ez? Orduan, nik beti esate dut nire paisaiak direla barne paisaiak. Adibidez argazkilara ditzen asko lantzen dut autorretratua, naturarekin erlazionatuta beti, gehienetan basoan egiten ditut argazkiak, orduan, ez dakit paisai horiek niretzat ere dira barrukoak nola baita, ez? Bai. Interesgarria. Eta bukatzeko, ni normalean gonbidatu galetzen dietea, arte eszenikoak sos ordez, zer jarriko luketen ez? Ze azkenen, krisi hori alde batera bota beharko bagenu, zer jarriko zenuk edo, ze uste duzu dela garrantzitsua? Bale, orain arte ez dut aipatu, baina itzialdiaren garaian, ez dakit, badakit mundu guztiarentzat aldrebes, kontrakoa gertatu zela ez, ekitaldi presentzialak bertan bera geratu ziren eta pantaien bidez ikusten genuen dena. Baina niretzat hori abantaila bat izan zen, zenik justo orduan 2 urten eramatzen etxean, etxetik atera gabe. Eta gauza horietan parte hartzeko aukerarik izan gabe, orduan itzialdiarekin izan nuen aukera festival virtualetan parte hartzeko, errezitaldi virtualetan, elkarrizketak eta aurkezpenak egiteko etxetik. Eta baita ere ikusteko ikusi ezin dituen gauzak. Claro, bai. Orduan, ez dakit, niri gustatuko ditzaidak badakit mundu guztiak nahi duela presentziara bueltatzea, baina niri gustatuko ditzaidak, ez dakit, etxetik atera ezin diren pertsonentzat irisgarritasun puntu hori egotea, ez? Aukera izatea. Parte hartzeko eta arte eszenikoak ere etxetik ikusteko. Orduan, nik sos ordez jarriko nuke arte eszeniko irisgarriak, adibidez, edo... Noski baiet, eta gainera oso interesgarria aipatu duzuna, eta, azkenen, bakoitzaren egoeraren arabera ez, modu ezberdin batez bizan dugu, baina egia da egiteko eta sortzeko modu ezberdinak jorratu ditugula, ez? Lehen igual pentsazinak zirenak, ez? Sorkuntza puntu horrekin, eta hori beste, gainentzekoak atera albaldin bagara, baina etxean dauden dentzat, oso idoia interesgarria. Mila esker, etortzeagatik. Zuri, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eta zorte hon proiektu guztietan, ziur nago, primeran joango direla, eta egonen gara. Bai, eskerrik asko eta berdin.